Kaixo txoriene, atzaldeon, hemen gabiz beste egun baten, martitzena da gaur, eta martitzenerako bi errezeta be bai. Bai. Posik zauz? Ni bai, ze gaur atzo bota zenuena nahi gaur badaukau pastela, Gaur, baina pastela deko. Atzo konfundiru nintzen eta pentsatzen ari zala errezeta laburra, baina da gaurko errezeta nagusia. Dauka izen bat, espanakopita. Izen erreza, zukatzo ekarri zenuen. Espanakin hartzeko kopita bat, kopatxo bat. Bai, hoi da, horrekin akordauko zaia. Zukatzo zenun txorba beida, gaur espanakopita, jarriko egunen baten holan izen normalen bat? Zia zerba eta gazta pastela. Zia zerba eta gazta pastela, hoi da, espinakakin eta feta gaztakin ingo dugun pastel bat. Hasiko gara tipula gorritzen eta hori gordeko. Gero zia zerbak egosi eta urotzetik pasau, eta gero katilu baten nahaztuko zia zerbak, tipula, arrautzak, esnia eta perresila. Feta gazta bebai apurtu ingo gainean eta gehitxu. Gero labeko erretilu baten gurin urtuakin margotuko filo xaflak jarriko ditugu, betegarria barruan, filo xafla gehiago eta 180 gradutara 45 minutu. Da hori izango da, gure pastelana. Oin, galdera bat. Bai, bota. Zeran deitzen zan, errezeta hori indiakoa zana, eta zan, hau izango zan, berzioa pure, baina nahi duzan pastelea, zein genduen platera, esan, lehenko zea zerbak salteatu zen ituen, da ero feta gaztarekin zi joan be, bai. Ez, antzeko... Zera zan? Bai, izen arraro bat zeukan, baina, bueno, etorreko seguro, etorreko seguro. Baina, ez, antzekoa osagaiak bi behintzat berdina dauzka, ez? Bai, zia zerbak, bai, eta hemen bebai, ohikoa da, behintzat nire txian beti egin die zia zerbak kremakin. Holan, bexamel krema batekin eta gaztakin. Da, nik uste dut, ondo geratzen jakela ez, esne gaian ikutu hau. Orduan, hori klasiko handi bada, hau egiten zen, hosteleitza eskolan askotan egiten genduen. Ohe bat, hartu zea zerbak egosi, gero salteatu iten genituen, eta horrelako labeko erretilu batean ohe bat horrena. Gero gainean arrautza egosia jarri, erditik, holan, pla, eta ero bexamel bat bota gainetik, gazta pixka bat eta labera. Eta hori zan, bueno, nik uste dut, lehen garai bateko errezeta klasiko bat, baina oso goxua zana, eta azkenean merke ateatzen da, ze hor espinakak, arrautzak eta bexamela esneakin degindakoa, eta labian kombinazio oso goxua zan, eta hori askotan egiten zen. Espinakak merke ataraten die, baina zu pentsau hemen 500 gramo edo holan egongo dila, eta gero ikusiko zuek geratzen dira holan koiaratxo batekin hartzeko morukuek. Orduan, hori bebai kontuz ibilizei horrekin, ez? Azkenien nahi boduzu egin zehose betegarri bezala, kontuan izen, naiz eta kilo bat erosi, gero geratuko jatzue ezetan. Bai, horrela, askotan sartaginean eroiten baituzu, zia zerba espinakak salteatuta, botatzen duzu eta sartagina holan goraino geratzen da, baina batean ura galtzen hasten dira, eta azkenean eguneko handi bat ura diren ostoiek, hoxe, ez zertan ez geratzen. Bueno, errezeta honekin, ze Grezia aldera jungo gara, ez, Patri? Bai, honekin Greziara, txoin, aklaratzen zen honekin, ondo. Bai, Greziara joango gara. Errezeta hau da Befa Alesiadouren liburutik hartutakoa. Befa Alesiadou espanakopita, eske hemen atarako bolan hizkuntza eskolako tituloren bat. Eta zukaldarien batero, Befa hau. Bai, eta berakin zauen liburu bat, deitzen da La Cocina de Befa, Befaren sukaldea. Oso originala. Bai, eta da entziklopedia bat bezala. Osa, da olako liburutzar haundi bat, dauzka 1200 horri, osa da, super haundixea. Ekarrin binauen, baina gaur kotxien datoren ez bla bakarren, hori motxila, ez dakizep, eta esan dut, ez dut ekarriko gaur. Beste baten ekarrikot. Baina bai, haundixea da hor pila bat errez da dauz, Greziakuak, orduan nik ez dakit zu egon zaren, niena sekula Grezian egon, guztau bai, baina ena sekula egon, eta sukaldaritzakin bebai urbildu geik ez, herrialde desberdinetako gastronomiai. Guk hor, aukera izan genuen txiloekin Grezian egoteko, hor Rodako uartean egon ginen, 3 kilo hartu nituen. 3 kilo? Botodu zinen? 3 kilo, eta tartean 2 kilometroko lasterketa bat egon zen. Ostras. 3 kilo, Patri. Han, Grezian da, zu juten zara, esertzen zara maia. Eta batean janaria hasten dira ekartzen. Eta maia, lehen tartea daude, gero batean ez dago tarterik. Dana janaria da. Dana da, mai guztia janariz beteta. Eta hori bukatzen duenean, etortzen dira zerbitzaria beste mai batekin, ondoan jartzen dute holan, klank, eta ura ere janariz betetzen dute.
Eta jan, eta jan, eta jan. Zukaldariak golan behira gainaz, ez pauzu jatek eski ez da ezagut, honek zer, txarra aldao. Eta dana goxua egia zen, Greziako zukaldaritza asko gustatu zitea, aukeran egia da, jatetxe guztietan joan ginela, jakindagu kasetariak ginela, geneukalako bidei programa bat, ia guztietan berdin aterazi duten, antzeko gauzak da, hemen Euskal Herria etortzen bada, horrelako txiloe gure zaioa moduko norbait, juten da 3 lau jatetxeta eta danetan atatzen diote. Marmitakoa lehatza saltza berdian, txipiroiak tintan, txuleta, intxaur saltza eta ez dakizer. Bai, goxua da, baina batian bai, bigarrenean bai, da hirugarrenean, esatozu, ez pentsau dalako ez daukialako aberastasunik, ze liburu honetan, antzeman zeike behintzat, 1200 errezta desberdin badauzkiela, Patri, baina kontua da, bi mai jartzen dizkizutela, orduan hor errezeta pila bat sartzen direla. Errezeta, baina pila exageratua, eta egia esan oso ondo jangen duen bertan, gastronomia bertakoa ikusgarria, eta tartean nola ez, feta gazta, ez? Eta hor badaude hainbat errezeta, hemen gurea greziarra dauzkaguna, baina gero berez turkiarrak dira, eta horre ikusten duzu pixka, beraien artean hor pikea bada hola, ze azkenian, Grezia eta Turkia bata bestearen aurrean daude, eta historian zehar beraien arteko liskarrak eta izan dituzte, orduan, barrezetekin berdina egiten da, gertatzen da, eta batek gauzatzu bereak direla esaten du, besteak besteanak. Ni bakizu zegakin pasau jaten oindala gutxi hori, errezetik noia oso azkar da, ointxe kontakot. Hemen txegabiz, kipula gorritzen. Nik aukeratu dut gurinan eitxia, baina zuek etxian izaten bozu bai oliba, perfecto. Ta hemen dauzkau zia zerbak egosten, pare bat minutu. Da hori pasau jaten oindala gutxiago nintzen Euskal Herriko pintxo lehiaketian. Eta zauzen justo Errioxako batzuk. Eta esan zauen, inbiau Errioxako oso errezta tradizional bat. Oiaskua txilindroi erara. Eta bapatien agertu zin naparrak, eta igozien. Eta esan zauen, Errioxakoa hori naparra da, zizien ez da bai da, lagunak ziren, baina, zizien apur bat olan ez da bai da, eske hori eskenean polemikoa da. Da hau, berez, turkiarra da, eta greziarrek, zuk hori esaten bozu, igual azarretu ingo die. Baina, zia zerbak, heldu ziren Mediterraneora, berandu, eta... Berez, bai. Nik uste dut errezetak mugetaz eta ez dutela ulertzen. Eta zenbat gauza egongo diren azkenean, inguru hortan egiten ziena, baina gero, historian kontuakin mugak eta sortzen dira, baina betikoa, ez? Alde batekoak ero bestekoak beti izaten dira. Familiak eta tartean eta lagunak eta ez da izan, da hor bai, muga ez fisikoa dago, ero fisikoa, eta baina bertako jendeai hori leku guztietan gertatzen da, ez esan, diren, Katalunia, ero bestaldea Frantziaan, ero Suitzan zaudenean Frantzia dan alde bat, ero bestea Suitza, dana elkarrekin daude, eta hor, errezetakin ikustu berdina dira. Inguru horretako errezeta bat, eta hori bai, feta gazta bintzat, nik uste dut hori greziarra dela, hori esan aldugu, hori bai. Hori bai, hor gaina gontzan, polemika bat 20. mendean, feta gazta, hasi ziela, egiten da, ardi esnearekin, eta hor baimen eman zuten, egiteko feta gazta aukera emateko Europa guztian zehar egiteko, eta edozein esnearekin, hau da, behi esnea erabiltzeko. Greziarrek esan zuten, ez. Gauza bai, egitea hortik bai, baina behintzet arau batzu jarraitu. Eta hortik, gaur egun, benetako feta gazta izateko, greziarra izan berra, eta noski, ardi esnearekin egindako gazta. Bai, eskenean, feta gaza da hau supermerkatutan eta ikusiko zueda karratua oso gazixa da ardi esneakin egin ja. Baina, jende askok, hori, itzen zauen, behi esneakin, da, bai, entzaladara botateko da horan, da feta deitzen sotzien, baina gero greziakoak, kexatu ziren, ez, Europar batasunera, eta esan zabien, greziakoa bakarrik izan zeikera, da ardixakin egin jakua. Azkenean, eurek, imaginau, modan jartzen dela, Idiazabal gazta. Jatorrizko izendapena daukate, fetarekin. Hori da itzen dutzuela, Grezian, Idiazabal gazta, zu Euskaldun moruen izango zen, hombre. Itxain, arizkopediak esaten digu, hauntz gazteri izan den alduela, euneko 30-koa, ero bai. Feta gaztak. Jatorriko gu askontua da, azkenean jatorri izendapenetara goaz,
eta ondo daudela, ze azkenean zuk badakizu produktu bat erosten duzunean, bueno, gutxieneko, beharrezko gutxieneko batzuk izango dituela, eta jatorrizkoa dela, ez dizutela saltzen hori, basu esan duzuna, ez? Idiazabal gazta, ez daki nungo ardi esnearekin indakoa. Ba ez, behar da. Eta hor, jatorri izendapenetan, Europan, gehien dauzkatenak, 5 dira, gehien daukana Italia da, 271 produktu dauzka, izendapenean, gero Frantzia da batzetik, 208rekin, Espainiak 173, Portugalek 123, eta, bueno, Grezia dago 5. postuan, 100ekin. Hor, izendapenen artean, Frantzian esaten da, bueno, nik ez da, hemen 208 dago, baina gero berai esaten dute, gaztetan bakarrek, urteko gazta bat entzako izendapena daukatela. Urte guztiko gaztak, hor, esaten da asko berai esaten dute, ez? Frantzian zenbat gazta mota ezberdin dauden, eta, bueno, izendapen, ez dakit, ofizialak, ez ofizialak, baina pila bat. Ona, ekarri gauen bebai, Galiziatik itxendan parmesano gazta bat, ez? Galmesan deitzen dut ziena eurek, eta hori askenian, ez dauke izendapena, baina, bueno, teknika hori jarraitzuta, bertoko animalixekin einjako produktua. Eta guk Euskal Herrixan, ez dauku 200 piko, baina 18 produkto Euskola Belenak. Izendapenak. Eta horiekin bakigu, zigilua daukat zerbait erosten dugunean, gutxieneko badakigu hor kontrol batzuk eta daudela, nekazari, ekoizle horiei zaindu egiten zaiela, eta gauzak ondo egiten dituztela, eta hor jatorriaren izendapenean dagoenen, produktu hori saltzen ari direla, ez dagoela tramparik ez ezer, ez? Ez. Bueno, errezetiak ingoiaz. Hemen jarri ditut, 2 arrautza, esnia, gatza eta piperbeltza. Ontxe jarriko itxugu. Espinakak edo ziazerbak ikusi dozue zetan geratzen dien. Zertan? SB. Orduan hau botako. Gero botako bai tipula. Hemen gurinakin ondo egin da, bakizu, hau ez da oso dietakua, eta zu egon zinenianan Grezian bebai, plater pila bat zenitxun, eta bakizu dieta hitza gaur erabiltzen duguna Greziatik datorrela, eta nahi dago esan bizitza estilua edo. Gero guk, hainbat hitz daude, Grezian? Bai, ez da? Adatako bat, dieta. Eta guze bizitza estilua da mago, ze dieta dara mago, dieta gastronomik. Mediterranioa bebai. Nik askotan bebai, pentsatzen dutenean dieta mediterranioa. Igual, datorkizu burura Espainia, datorkizu burura Italia, baina Grezia, inoiz ez, niri behintzat, inoiz ez jatetorten. Eta bai, dan, oso reza politxe dauzkie, honek Julenek, esaten zozkun, gidoian eta idatzi dozku. Hau, zelako ondo egongo zen, piknik baten Egeoko ondartzan. Guk Egeoko ondartzan ez, baina Miramonen hemen etxorineko platuan be ondo sartuko jaku, Badaukagu hor, Egeo ondartzan. Hemen daukagu munduko ondartza politenetako bat izendatuta da ona. Kontxakoa. Esaten dute, ez parkatu, hirietako ondartza politenetako bat dala. Hiriburuko, bestela, politenetakoa laga daukagu Bizkaian, bakoitza bere aldera garbitzen dugula, eta hori, eta, baina, hemen Euskal Herrian bauzko ondartza politi askoak, eta ondartza zaio gustatzen, hemen bihanditz aldera joan, baina hau bada zerbait, eramateko egin da, eta jateko, mokaduan, jateko... Azkenean, hau saltzen daue, guretako oso tipikoa dan urdaiazpiko bokadilua, izango zen, Grezian, espanakopita. Zehan saltzen daue, ogite gixetan eta. Okinde gixetan. Egin gendun, Frantziara juten bada, kitxilorrein, egin gendun lehengunean hemen. Gozoa eta gazia. Kitxa, azkenean bebai, labian gaina, oinarri antzeko daukagu. Kitxean arrautzak eta esne gaina botatzen da, kasu hontan, arrautzak eta esneki bat badaukagu, gaztarekin, Eta hau, labean sartzen danean, arrautzak ingo du dena biltzea, Eta, bilketa zoragarria, Nik uste dut hemen, guk ziazerbak erabilitugu, baina ziazerbak erabilitugu moduan, zerba batzuk, edozein porrua erregozita ere bai, kombinazio hau. Edoze gauza. Onna. Eta, betegarria, listo. Ontxe joango gara... Filo-ostoriakin, ostoria ez da, baina... Horriekin, filo-horria. Hori da. Horriekin. Orduan, filo-horriak, hemen ekarri ditut plastikoan bilduta, ze behin erabiltzen dituzunean, behin zabaltzen dozunean, lehor geratzen die segitxuan. Beraz, hori kontu zauki bizue horrekin. Eta
filo horrixak die oso fina, kontxe ikusiko zuezelako fina edien, eta bata bestiakin itxasteko, inbidoguna da gurin urtuekin margotu. Eta jarriko. Hemen, behitxo, txorieneko errezeten artean, olaktuak eta atera zituen bat, eta jendiak gustatu zitzaionat, artean hor zure Urdaiazpiko jaunari gustatzen zegoen atzean dagoena, izan zen filo horreakin da ananakin, pinarekin egin genuen olako pastel bat, oso goxua, erreza, zan azkenean filo xaflak iriki, margotu, eta gero, anana ez, mangoarekin uste dut ingen duela, mangoana zan, mangoarekin. Mango xerrak fin moztu, iriki gainean, eta laberatu. Geratzen zan, filo horean, kurruskari, mangoaren krematxo puntu hori eta gozoa gainean zoragarri, eta zago, erreza, benetan erreza eta oso goxua. Nik hau ez dakit etxian inleiken, ze ez dakit nola eman bihotzazun ikusiko zue, kamarei erakutziko zue, zerako fina da, papeloa baino fina hoa. Daulan maindira geruza oso fina orduan nik hau, ez dakit etxian inleiken, baina pentsatzat zaila izango dela. Baina ikusten duzu hemen bebai? Saldu iten da, patre, ez da zetan egin behar. Daude gauza batzuk ez dienak etxean egin behar. Bai, ez da. Nik lagun badaukat, bizikletan juten gara toki batzuetatik eta esaten du, hau, igoera hau da geisteko, bizikletan hau ez da inoiz egon behar, gogorregia da, hau da bakarrik geisteko. Atzetik buelta luzeago eman da, hobeto igoten da. Nik nahiz, edozein tokitatik sartzen da noitakoa. Honekin berdina, badaude gauza batzuk ez direla, gaur egun etxean ez dakit nok egiten dituen, ostorea bezala, lehengunean ostorea erabili genuen, ostorea etxean egiten duena, egongo da jendean, noski. Eta beti izango da, hobea saltzen dutena baino. Hala ere, esaten duguna, osotegi batera joaten mazarete, goi mailako ostorea lortuko duzue, eta presio honean da kalidadekoa. Baina egitea ostoreak daukan lanarekin, bai, lan pila dauka. Hemen, flash bat etorri zaitu lan ostoriarekin, eta bapatean txuri geratu nahi. Bueno, margotu, gurin ez duen entzako nahi, aukeran egin aldaiteke oliba olioarekin, olio batekin, koipe bat behar dugu. Normalean, filo orearekin beti gurina erabiltzen da. Baina, oliba olioa ere erabilia. Ura ez, ez? Nik urakin ez da sekula inez? Nik koipea, beti koipe bat. Ez da itxastiko igual urakin? Koipea eta gaina zaporea maten edo, Patrik. Hau niko osasuntxua da. Gazta dauka, baina betu, zia zerbak eta rautza batzuk, eta... Beitu, nik itxegotena da, bi geruza, holan. Gero bat jartzen dut holan, gero honekin pastela biltzeko. Orduan, goiez gutxinaka, holan, horriak jartzen. Kontu zibili bizadie, ze azten zaienean, hori askari bili bizadie. Eta, itxas itxen da, segitxuan. Zuk, indozu, honin bebai, emanleike forma triangulutxuak eta itxia. Bai, bildu iten da, badau modu bat, iten duzu olako lauki luze bat, eta betegarria jarri, eta da iruki bat alde batera. Bai, samosa bat izango basan moruan. Bai, hori da. Imaginazioa, baina egia esan hola nahi da komodua da. Bai, oso komodua da. Gero beti esaten duguna, etxean, bakarri bizi bazara, ero gutxi bazaude, igual bizilagunei oparitu, ero. Bai, ondo geratzen da. Ondo geratuko zara, hori bai. Hori oso tipiko, ez? Yankian pelikuletan norbait bizilagun bat berri etortzen danean, bizilagun guztiak ana egertzen dira pastel batekin, ero ez dakit zerbait aragi erre batekin, ero, mendaukazio bizilagun bati opari haiteko. Nik nintzen getxora bizitzen, engala 7 urte, ez zuztan inobezeko oparidikin, Hori pelikuletako gauza da. Hori pelikuletako, baina hori iztuko da. Bitu, tamales ohitura txarrak, itxasoen bestaldetik asko hartzen ditugu, baina hori ez txarra izango. Bizilagunak etorri, eta bizilagun berria gana hartu, eta kaixo, eta betu ni laugarrenekua naiz. Ondo, bai, alfombra egunero astintzen duen azuk erropa zintzilik atzezune, baina, pastelek harrizut, placer bat, eta ez da gizet. Baina ez da txarra, zenbat, eta hori, ez dakit, ni iruditzen zaide, sentsazio hori badaukat. Zenbat jende gauden gaur egun, herrietan, bizideanak, eta ez dakit horrelako 6 pisutako etxe batean, eta bizilagunakin, igo gaiuan apa, eta egunon, eta listo. Ez dakit, nik uste dute pixkat, lehene, hauzo guztia ezagutzen ginen, eta hori gaur egun ez dago, konfiantza. Nik batzuk nahi xabetxut ez ezagutzea. Baita ere, horrei iten duzu apa, baina besteekin ez dakit.
Galdera betiko klasikotik aparte, eguraldi hona gaur, ez da? Bai, egisa da, nire mamak eta komentatzen zabien, lehen etxien bizitzien, da portalien, da mundu osuek zaukon atia zabalik, da sartu zeiken, da, bai, konfiantza gehiago zauen, igual bai, azkenian, etxeko Andrea asko zauzelako, etxien egoten ziren eura, da igual, euren artien itxen zaulako berba, edo, lo que sea, baina gaur egun ja, hori aldatzen dabil, da nik enauken nire etxeko atia zabalik utziko, aldameneko esartzeko. Baina, Patrin bizilagunak, badakit hor bestaldean batzu bazaudetela. Etzenioten bere egunean ezerro parillo. Nik uste gaur dala eguna, iluntzean, ez dakit, ez dizut esango, ez dakit, azpizuna, solomillo, Wellington, olako zerbait. Ez gara komplikatuko, edo zer olako txuletatxo batekin, ero angula batzuk, oin ja aurki hasiko dira angulak, eta bueno. Bai, gusto xumela daukogu, xumiak, beraz, bueno, hau hasiko garaia estaltzen. Eta mesedez, felpudoak ez lapurtu, zehorti bekasuak eta lapurtzen dira. Bai, norek ez da, ez dakit. Bai. Bueno, betegarria bota duzu, eta oin, biltzen zabiz dana. Ontxe, biltzen nabil, eta, behitu, konpontzeko, ingotzut nik lana aurreratzia, hau jarri geruza bakoitza akordeoi forman. Holan, pi, hor bidoi ez. Baina, bat, eta gero bestalderantza holan? Hori da. Ze hori jarriko gainean, pura dekorazio moruan. Ze ostore honek edo filo pasta honek daukala, da ez da oso politxa geratzen gero apurtzen da, oso auskorra da. Eta hori jartzen bozu hori gainetik eta mosten bozu labara sartu baino lehen, hori oso ondo geratzen da. Begitatik besartuko zaigula, alegia. Hori da. Orduan ingo itxugu batzuk, hori da, eta bitu. Olako akordeoi formako osoak jarriko itxugu holan, eta holan bukatuko errezetia. Zer lanak ematen dizkezu nire, Patri? Bai, ointxe, 180 gradu, 45 minututara, eta ikusiko uselako politx geratu dan. Bueno, a ver, ez lasai, ondo dau, Patri, kontua da, gero, behi historia dauzkagu oin, baina aurrena, gure pastela nola geratuan, ikusi behar du, eta hau, bueno, dastatu ere bai. Baina behiarena benetan erotzen ari gara. Hasiko naz, konta, zema denbora dukin dugu, esan du, 45 minutu, bai. A ber, honekin hartukot, eta ikusten duzu hau super kurruskari geratzen dela. Eta labatik sartu baino lehen, nik inditxutolan apurketa batzuk, mosketak, ez? Bai, mosketak, hobeto ataratzeko. Eta, hemen daukau, gure pastela. Hori eskoakian jaten da, ez, Patri? Bai, ausartzen zara? Takit, ez? Holan, zan dozu lehen mokadutxoan holan jateko modukoa, txura bintzatu lan jaten du. Holako, empanadilla bat, horre pixka juten bagara... Oio, mentxe ipiniko zen, ni platertxoan niri holako zati bat atare duzun, ez. Galiziko empanadilla. Horan txikitsu haua. Hori da. Bitu, behi kontu honekin Asturiasera jungoa, Galiziarez, eta, bueno, erotzen ari garen seinalea. Aurre gonda, salaketa bat jarri zioten, baserritar bati, bere txalak, ze gertatu zen, txalari, ama kendu zioten, sakrifikatu inbarri izan zuten, eta, amari deika zitan, eta bixi lagun bat kejatu izan. Bai, izan 55 desibelio desibelotik gorako zahatek ezola, han baserrian, eta kejatu izan bizilagunak, zahatatzen zuela. Bai, denuntzia horrek aurrera egin zuen, eta izuna jarri zieten txal horregatik. Osa, erotzen nahi gara, ze hau, duela 3-4 urte gertatu zen, baita berdina batek zeuzkan oioak. Eta, holako nekazal turismoa jarri zioten ondoan, ez? Eta berak, oiotokia zeukan, ondoan nekazal turismoa montatu zuten, nekazal turismoa jun ziren, kaleko jendea, goizeko 6 arte parrandan egon zan, eta, karo, goizian oioak zeitzen dabe. Kantu kantari. Kukurruku, jiji, kaka, kokoko, eta kejatu inziren. Hauek, da zer da hau, egun lo nahi dugu lain, eta hoi harrak, hartu, salak eta jarri, eta honek barra ezara ez, nola? Ez da aurrera jungo. Aurrera juntzan, eta salak eta jarri zuten, eta oiuai, kendu inmersen zituten oiotoki hori, ze salat atatzen dute oiuak. Ez omen dute ulertzen, ez dakit, nekazal turismokoak lo daudenean, isilik egon behar dela. Ja, ez du ez errespetatzen, baina hau, errespeta hoi inbiko, hau pro kurruskari, Osa, Patri, honek... Hau da,
Bota, jai. Hau da, gure ziazeroa eta feta gazta pastela, espanako pita. Eta badakizu ze esaldi entzungo duzun orain, hau probatuta gero norbaitek. Zein? Hau ni gabonetan egin behar dut, Hau ni gabonetan egin ningo dut, Pentsatzen dauen, hau irugia lapur batekin. Ez. Beste klasiko handi bat. Hau gabonetan egingo dut. Segitxuan gatoz. Eta gaur errezeta harinakin gabiltzen hontan, bigarrena askoz harina egingo dugu. Egingo ditugu patez beteriko kaneloiak bexamelarekin. Hau da, bomba bat. Ni prest, Hau da, super gozua eta danoi gustatuko zaizuen. Nola egingo ditu? Jarriko dugu erregosten baratxuria. Hor botako dugu tipuleta pare bat, azenario pare bat, txiki egin da, ondo erregozi eta jarraian haragi xetua eta patea botako dugu. Ondo nahasi eta hori ostutzen utziko dugu. Bestaldetik bexamel bat egingo dugu. Bexamel horiteko urtuko dugu gurina, bertan irina naztuko dugu, eta ero esne beroa botatzen jungo gara, eta bexamel bat egingo dugu. Gatz eta piperbeltz puntuan jarri, eta listo. Kaneloiak bete, labeko erretillo batean tomate saltza jarri. Kaneloia gainean, bexamela gainetik, gazta, 20 minutu labera, eta gozatzera. Gozatuko gaur, Bomba horietako bat, baina benetan oso goxua dela, eta, ez da egunero jateko, baina noizian main jateko, ondo da. Hori, zuk zeitzu, mauka batekin bete edo koiera batekin? Maukakin politxago, errexago gehien bat. Bai. Eta, nik uste dut, erreste aldera eta gainera beti maukarekin geratzen da, baina zilindroan formiakin. Hemen indu dana da, pasta, egozi indu. Paketian jartzen zuen moduan egozi, eta beti gero, olako trapu batean utzi, lehortu ondo, eta hauek eringo ditu, bete, maukarekin, betegarriakin, bildu, eta bexamelarekin da ez. Eta pauta, labia. Labia 200 gradutara, 210, eta listo. Zu palman egon zinenean, initzunik alberginiakin. Bai. Alberginiakin olan bilkari batzuk izango baliz moduan, kaneloianak edo. Berez hau zen, bigarren errezeta egun hortarako, baina nintzen ez etorri, nik bota ez dudan ez ezer botatzen, errezetak idatzitako errezetak gutxiago botatzen ditut. Errezetak bai berziklatu itzen dizta. Danak, ikusen kostatzen duen errezeta digaztia. Bakit. Orduan ez, hemen dau. Eta, nola onzien horren, nola zien, argitu? Gozu zien alberginiakin, olan xaflatan mostu mandolina batekin, eta gero betegarrixak ingein itxun desberdinak, hiru desberdin, bate galuziakin, bestea urdaia espikuakin, eta bestia, hienaz akordatzen, zuek ikusi ETV nahieran, eta ikusiko zuen zein zan hirugarren betegarrixa, eta hori, azkenean pasta esposu nahi jan, zuk esan duzu, igual hau ez da, martitzen baterako, ez, gaurko. Hombre, aukeran, izaten baduzu, ondo. Baina, normalien igual jendiak nahi xado hau, aste bururako eta. Bagizun ondagoen, ohitura hundia kaneloia jatekoa? Katalunian Andorran. Bai? Hor asko jaten da. Hor gabonetan eta jaten dago gainera, Oso ohikoa da, asko jatea, eta, Andorran izan ginen txiloa grabatzen, eta neon ginen bertako jatetxe batean, eta beraiek ez dakizu jatetxe batzu badaude, errezeta bat izaten dutela, sekule ezin dutela kendu beraien kartatik, ez? Kaneloiak. Kaneloia esan, gure kaneloia hauek ez dakit, Damaskiu 60 urte egiten kaneloiak, aurreneko belaunaldiak egiten zituen, eta ezin ditugu kendu, eta da ere, errezeta zan, betegarria zeukan, daneti pasazian errezeta, eta zan, hau egiteko txorieneko presupuesto erdiak kenduko egongo zaigu. Eta hori, intzinun edo ez azkenean. Ez, nabenein, ez, egia zan. Eta zezaukien ba. Danetik, baina tartean foa botatzen zioten, eta gu patearekin ingo dugu, baina txalmasaia, gero txerrikia eta beikia nazita, ordu asko, ez da izan bat ordu erregosten izaten zutela hori dana, gero, mundu bat, eta bexamela bere historia zaukan, gaina ezaten zuen, bexamel lodi bat behar dugu, baina era berian krematxua, eta ez da gizar da. Oso goxua zeuden. Baina kaneloiak eta baderia bai pixka jateko. Bat, bi, astuna da. Azkenean, ez dakit, daude gauza batzuk bete egiten dutenak, eta kaneloia badira zerbait, bexamela tartean daukatela, ez da izan, bete egiten dute. Hau, Carlos Arguiñano bai, nik etxean behintzat ez dut inoiz espaterik, ez fuarik bota kaneloiek, baina Carlos Arguiñanok bazaukan orako errezeta oso tipikoa, ez? Kaneloiek botatzen sotzela patea, zerri patea. Bai, horrek ematen dio, zaporea eta gorputz bat ematen dio.
Bai, eta kremosidadia, ez? Bai, guk ingo duna, gaina oin, ingo duan betegarriarena, gero aragi xeetua botako dut, hemen, baratxuria, tipula, azenarioa, hau erregoziko dugu, eta gero, botatzen badu aragi honi, hemen, eta gero ardo beltza, eta tomatea, boloinesa bat izango zen. Bai. Boloinesa bat azkenean hori da oinarrea, ez? Hauek, barazkiak, eta ero aragia, eta ero tomate saltza. Guk asondan, gero patea botako du, eta hori izango da, pixka bere iztuko duena. Baina, hauekin, bildu beharrean, lasaina bat, zu barazki lasaina egin zenuen, berdin lasaina bat eikia badaukagu. Orduan, Nik askotan, nik kaneloiak, ontxe, esangotzu gauza bat, ez dut sekula nire bizitzan kaneloi batzuk egin. Ze beti nik guketxean lasaina da jotzen dugu, eskenean, igual, xamurra holan eitzeko, eta ez dut sekula egin. Eta nik uste dut maiz antzeko adala, Bai, gero, usten boztazu mauko bat, ingo nire bizitzako lehengo kaneloia. Bai? Ez. Ez? Bueno, ez. Bueno, bai. Ez que, erronka bota behar nizun beste, hemen zuk erronka bakarri, zu botatzen dizkiazot, esan behar nizun. Bota, esan. Baina, betu, nik datorren hastian errezeta tradizional hori, eta gero 2.0, bai? Errezeta hori, nik nahi duana 2.0 kaneloi moduan egin alda. Baina, bueno, zure eskuste izot, ez zure eskuste. Bota arixa, ikusentzule hoi, azkenean, badakizue ostegunetan, egin bidogula errezeta tradizional bat, eta gero 2.0 errezeta. Aste honetarako, badauko errezetia pentsauta, datorren astekua gabizolan apur bat behitzen bizion artien aberse ikin dugun, eta nik uste dut, bai. Zer jortu da, atera. Ingo da. Bueno, gaur, martitzena da. Eta martitzena da honetan, kaneloiak dauzkogu, eta lehen bagabizen abeltzaintzai buruz da berba itxen. Betxo, parkate, badakit ez tola gaira, baina ikusi zen un monologoa baserritar batek oioan kontu horrekin atera zuena? Ikusi oso ona da. Oso ona, betxo, aukera baldin baukazue sartu zaitezte. YouTubeen egongo da. Egongo da, ze gaina tipo hori, gero, itzaldiak ematen ibiltzen da hortik, nekazaritza, nola da? Jasangarrian inguruan, eta tipoa, kriston burua dauka, baina dauka, momentu batean, txakurrakin mendian pasioan, ez da monologo bat oran prestatzen duena, ez. Ikuste zaio, txakurrakin mendian herrira bueltan, eta hasten da monologoa honela. Txakurra! Bota beharreko puskerrak orain, ze herrira iristen ari gara, eta bestela kehatu ingo diak alekumiak. Hola nazten da, eta gero azten da, kontatzen du hori, eta esan du, niri hau gertatuko balitzaidak, hartu eta salaketa jartzen baiate, oiokin, hartu eta urrengo egunean jartzen dutan, astamia jartzen du, bero, eta bestaldian astarra, lotuta, eta astarra hori azten da sarataka, eta urrengo hastian kentzen dituanean horren, hartu eta hauntza jartzen dut, eta aker bat bero bestaldian ona, oso ona eta arrazoi guztia. Ona era, izeneik irtenbide ona, ez da, salaketa jasoten dozunean, ze aurrekoek, behiana da komenta dozunean, 300 euroko salaketa izan zen. Orduan. Izuna, bai. Orduan, hori egin da, behintzat parre batzu bota, bai, ez da. Bai, parriak inartu barko, zenio gauzak egitza zen, niri pentsatagaz sorakeri bat, eskenean, nahi dugu, hori ez, juetia herri txiki batera, ez, baserri batera, eta nahi dugu hango ambientia, baina ez dugu nahi hango usaia, ez dugu nahi hango zaratia, ez dugu nahi hango ezebez. Eta orduan da, eskotan, plato bat izango basan moruan, ez? Txorieneko platoa, hango platoa da. Ikuioan onduan, gure olako, kortian onduan, satza, olako mendioa satzana, ximaurra, ximaurre olako, baina usainik ez duena botatzen. Hori da. Eta poli-politxa Instagrameko argazkirako da holan, ez? Karo, atxurrakin agertzea, harrak hartzen gero, arrantzan juteko, baina usainik ez botatzen. Bai. Azkenean hori dekorau bat ematen dau. Erotzen nahi gara. Horrek. Bueno, hauek erregosten, poliki, esnea berotzen jarri dut, eta bexamel bat ingo du. Nola ingo du bexamela? Askotan ikusiko zen ituzten telebistan, gurina urtzen jarriko dut hemen, urtuta dagoenean, irina bertan ondo disolbatu, eta ero esnea poliki botatzen jungo da, loditu arte. Piper beltzakin eta gatzakin puntuan jarri, batzuk esaten duten nahi eta nahi ez intxaur muskatu egotea behar dela, nik intxaur muskatu etxean ez dudan ez izaten, piper beltza. Piper beltza. Baina bakutzak. Eta ontsa gabizela berbaitzen, zerrixei eta landa iburuz. Alemanian, landa eremu askotan jarri itxuste eguzki plakak. Ze horrek, beste itxu animalixak,
ematotzi itzala, ez? Azkenean da, eguzki kolpiak egon dienean uda honetan eta animali pila bat hildia, azkenean, ez zaukin itzalik, orduan, horretarako ona da animalixendako, gero lurrantzako bebai ona da, ezetasuna ematen dotza lurrai, eta hori gainera, energia, hori da, azkenean energiarako bebai ona da, orduan, jasangarrixa da, eta baliabide, ez dakit, politxa da. Aurten, Alpetara bidean goazela, junginen Mediterraneotik, igo ginen, hor Andorratik laurrena, eta ero hor Frantziako aldetik Mediterraneotik, eta egun batik genduen horrelako ondartza herri batean, eta parkin bat, aparkaleko handi bat zegoen kanpokoa, eta dena teiatua ziren eguzki plakak. Orduan, kotxeai itzala emateaz gain, energia zeukaten, gero gauean, argindarrean, ero faroletan, ero gastatzeko, eta esan, ondo dau. Bai, ondo dau, eta holako gauza, uste dut pixanaka gero eta gehiago erajunbarko dalaz. Bai, honek esaten zabien, dauzen abeltzaintzako landa eremu danatan ez, baina euneko batian jartzen baitxuste holako eguzki plakak, emango zabien mundu osorako biadugun energia eskadixa. Beraz, pentsau, bakarrik euneko batian. Orduan, datuak hor dauz, eta ekimen oso politikoa da, ekimen oso politxa da, beraz, zuk ez dakit dakusun lagunik olan daukienakonek landa ere muak. Etxeetan da lagun, etxeetan da holan bai ari dira, gero baserrietan da jartzen ari direnak, eta, etxerako eta askori ematen dira, gainera, gero energia sarera saltzeko ere, bai, ez, bakarrik etxerako, baizik eta aukera ematen du saltzeko, orduan, nik uste dut, ondo, eta hortara doan gauzat, eta nik uste dut, alde hortatik ere, araudak eta jendeari errestera olako gauzak nik uste jundarko zila, batzutan dara pegak izaten dira, olako gauzak montatzeko eta hori ez, mesez. Bexamela egiteko, hemen 60 gramo gurina, 70 gutxi gora era gurina, irina. Bexamen tradizionala. Betiko, bai. Hau, erregoziko du, hemen honek direnak oso zorrotzak eta esango dute hemen irina lardu behar dela 5-10 minutuan irin gordine zaporea eta kentzeko, baina ni pixka lantzen dut, ondo disolbatu hori bai, eta gero bai, bexamela gustatzen zait denboratxo bat izatea 10 minutu irakiten poliki, hori bai gustatzen zait. Da horretarako itzen dozuna da, esnia lehenengo berotu. Berotu iten dut, lehenago iten da eta ez dira pinportak ataratzen. Nahi dut esan, jentia, bai, esken niri bexamela iten dudanean, gero kriston pinportak ataratzen zaizkitero. Esne beruakin normalean ez, eta pinportak ataratzen bat zaizu, hau da, holako burbuia gogorrak eta hori, sartu gero irabia gailua betikoa. Lasai, ez da pasatzen ezer. Bexamela fenomeno gehatuko zaizu, eta zibili erotzen, zesaten dute batzuk hori ezinez ez tala inoizen behar. Baina etxera ez jatzoi gastronomiako polizia sartu behera berzela nintzen duzun gauzak. Baina, eta ere, Patri, inok ez du labarituko horrek pasadiozun robota erostioso pasatu. Basauzen, konfinamentu garaien eta basauzen ez, balkoiko poliziak, igual, juten bazinen, orduz kanpo edo juten bazinen maskarilla bari, holan ez, txillixo itxen zotzuen balkoitik balkoira, eta badauzue bai, behintzat interneten nik ezagutze ditut, nire jarraitzaien artean ez dauz, nik espero txorienen jarraitzaien artean besta, jarraitu abildua txorien Instagramen, baina dauzako gastronomiko poliziak. Zazkenean, zuk esaten duzu, babitu nik, ekin nolain, ez dakit, karbonara bat, era tradizionalen, arrautzekin, da gaztaiakin, da irugiarrakin, ez? Eta batek itxen badau esnegaiakin, zelan inzeike hori ez dago, lan zestakiz, bat, eta askotan da, utzinik, nahi duten moduan itxen gauzak, niri gustaten bajat, ez? Gauzako lan die. Hori gertatzen da, bizkaitar saltzak. Bizkaitar saltza. Bueno, bai, teoria badakigu denok, tomate saltzarik ez daramela bizkaitar saltzak. Bakarrik kipula eta pipertxo horixeroak, eta hori oso ondo. Baina, norbait tomatea botatzea nahi badio, eta gozago puntu bat eman, botatzea duke mitu, ja oso zela, segi, haragi xietu ba, hortxe, nazi. Ez gaitezen erotu, eta gehien batez ere, hombre, ezin duzu agian gero zintzilikatu eta hau da era tradizionala bizkaitar saltza egiteko eta tomate saltza bota. Ez, hori ezin duzu, baina esan aduzue, hau da nire bizkaitar saltza. Hori da. Ezkenik Gipuzkoarra naz, beraz, olako eztabaidatan, igual Gipuzkoar bat ezin da sartu bizkaitar saltza eitzeko eztabaidan, ez? Edon norki zein aldu bizkaitar saltzataz, hemengo edonok, baina argudio batzuk izan da, jakina zeinan.
Baina hortik... Ez que batzun argudioa da, bizkaitxarranaz, nik badakite itxen. Ja, bai. Argudio horrekin? Bai, karo. Ni bizkaitxarra naiz eta naiz futbol salia. Adatzu, ero ekipo hortakoa. Naiz ekipo hortakoa, ero ez da zetan izan behar. Ni naiz, hemengo, euskal taldeen salia. Bai, Osasuna, Labez... Bai, eta egia Gipuzkoan hemen nagoenean, Atletikekoa naizela, baina kuadriakoekin nagoenean, Errealekoa naizela. Hori da faltsu bat izatu. Ez, hori da koskobiloak ikutzia gustatzea jendeari. Eta iruditzen zaidala Euskal Herrian daudela Atletikeko, ero Realeko jarraitzailea barik daudela jendea dela anti-atleti eta anti-reala. Horako pila bat daudela, eta horren kontra bana hobera bat. Nik aukeran Reala eta Atleti, Realekoa naiz, balen arkona da salean nintzelako. Zer, ez da pasatzen zen, nahi dut esan, Realak irabaztea nahi du, baina Atletikak ere irabaztea nahi du. Beraien artean jolasten dutenean, agian, eta pixka zirikatzeko kuadriakoei, baian nahiago dudala Atletikak ero Realak irabaztea. Ez nahi duguna da, Madrilek irabaztea. Ez? Aukeran ez. Madrilek, Barcelonak. Aukeran ez. Baina, bueno, Osasunak, Alabezek, Eibarrek, ero Miarritzek, idazten dute, fenomen. Bueno, bexamela, listo, hemen orain, areagia ja, badago, egiten, patea, edozein pate, hau, horako, pate du kanpain, horako, atean abarik, txerrikiana da, hau, botako du hemen, dena utziko du berregozten, eta ero pixkat, epeltzen gehien bat, maukan sartu behar dualako, eta ez dualako eskua erretzea nahi. Eta ero bakarrik izango da, tomate saltza bat egin da dukat. Oinarrian tomate saltza jarri, hau betetzen jun, biltzen jun, hemen jartzen jun gara, eta bexamel honek, honi bai utziko izkiu, 5-10 minutu hemen irakiten, eta gatz puntuan jartzen, honekin estali, eta labera. Hola, Patricia. Kaixo, hemen zuri aztertzen oran kaneloiak itxe duten nire etxean, baina... Bueno, egia esan pixkar gehiago utzi barna esan hor lurruntzen, eta likido gutxixo ukingo zaben, baina, bueno, emitxe... Etxean ibiltzeko moruku da programia. Etxeko kanaleiak, betikuak. Bai. Hau horrela, ero bestela koiara batekin ere, berdin, gero bildu. Beraldot. Bai. Eta ero hone, bako zen adion oso goxo bai. Tomatearekin hori, odolostea, ustu, barrukoa. Bai. Eta ero sagarrakin salteatu. Baitu. Eta horrekin betegarri moduan... Da bexamela, bai, berdina. Bexamel normal bat, eta nasketa hori, azkenean gauza golan pixka koipetsua direnak, sagarrakin eta... Batutzei freskat. Bai, eta jateko arrexagoa dira, eta ondo geratzen da. Sosu hori bete bier? Ai, txon, gehiago beteko zen. Hone duka likido asko, baina... Baina, azkenien egongo da, krematxua. Bai, hori bai. Lan eiteko zailagoa, baina, gero jateko garaian, eskartzen... Hame, eratu pixka pegauta. Hori nire zen errai pasatan gako, ze berak itxe ditxu burrituak edo latakuak etxian, eta jartzen dago hori tortilla, gero jartzen da betegarri pila bat, eta gero ezin dago ura itxi. Da, orduan, beti birita hor burrukan. Bueno, ba oin, labea 220 gradutan jarri dut, beldur gabe, azkenean hemen dana kozinatuta dago. Guna iduguna da bakarrik honek, oin, barruan irekin aldi bat ematea, eta gazta urtzea. Ez du behar kozinatzea hau. Zulegunen lasain egiteko, xafla erabiltzen dienak horrek gogorrak, horrekin bai behar dugu denbora, 20 minutu ero gehiago. Honekin, azkenean, honek irekin aldi bat ematea, kolore polit bat hartzea gure gaztak. Eta kurruskarik eretzea apur bat gainetik. Bai, hori da. Da listo. Eta hau badago. Eta hemen betegarri moduan, edozein, barazkiak lemunean zukinako betegarri xabe bai. Hiri egalusiak inguztetak gatiztak izagatxik. Horan, lasaina bai, egalusia, tomatia, piper erre batzuk, arrautze gozia, da horako bai askotan itxitxu. Bani, barra bako ze botatzen dira? Bai, kastaia. Baina, beldur gabe, beldur gabe. Hartu. Eta honek, esan dakoa, 5-8 minutu labean, gazta hau urtu. Eta horako kolore, urre kolore polidua daukanean, jatera.
zelako usainona dauen txorieneko sukaldien gaur atzaldien. Ze ordetan sartu dugu, ez ordenetan. Oin sartzeko garaian, hola nin, arantza, ez? Bestela, hau izaten da, klasiko bat, puskatu iten dituzula danak. Ixa da. Nik ustat? Bueno, jango itxugu berdin, Naiz eta apurtuta egon jango itxugu berdin, ez da? Bai. Zuk hori nahi ozta zuin probatzea ontxe dauen beruakin. Ez, lasai, itzegin pixkat, elkarrizketa lusatu. Kaneloiak, asko lusatu biko da hori osteko, Kaneloian historia kontatu, inbarko dana da, asmatzen dudan, apurtu gabe, ataratzea, hauek, hori bai izango dela? Betxu, indozu. Ondo iturri. Ondo iturri eta bukatu baino lehen. Aurratu inaiz. Baina, bueno. Bai, ordoia. Honi, Ondo, banik ez dakit estorixa, kaneloiena. Egisa esan. Kaneloni, bai, dator Italiatik. Kaneloni, bai. Hori eta zukin, irribarren. Smile. Bueno, hemen dauzkazuek. Gure? Aragi eta pate, kaneloiak, bexamelarekin. Historia ze kontatuko dugu. Mundu guztiari gustatzen zaizkiola. Bai. Oso goxua direla. Italian bai, baina Euskal Herrixan bai, jate itxugula. Edozerekin bete. Eta bihar txorienera etorri. Mesedez. Ze bihar euskal postre tipiko. Zelako eixi. Bi. Egingo ditu errezeta batean. Eta hau da gongo da. Patri, oso berua, Agur. Eskerrik asko, bihar arte. Ona.